Kaixo, bideo honetan hitz egingo dugu gainazarmen vektorialari buruz. Lehenik eta behin, aurreko bideoan azaldu genuen zer zen indar elektrikoa eta eremu elektrikoa. Nahi dut puntualizazio txikitxo bat egin. Aurreko bideoan kalkulatu genuen indar elektrikoaren modulua, hau da, zenbateko indarra egiten duen karga bat besteren gainean, eta baita ere kalkulatu genuen zenbateko intentsitate daukan karga batek sortutako eremu elektrikoa. Baina bai indar eta bai eremua ez dira magnitu eskalarrak, hau da, ez dute balio 30 eta listo. Oso garrantzitsua da jakitea indar bat 30 newton horiek ea gora, bera, eskerrera edo eskumara egiten duten. Eta hori agertzen denean, modulua ez da nahikoa baita ere vektore agertu behar da. Modula izango da kantitatea eta vektore izango da kantitatea gehi noranzkoa eta norabidea. Ea noradoan eta zein noranzkorekin. Eta informazio hori guztia hemen agertuko zaigu. R honetan. Vale? Urrengo bideoan esalduko dut zelan kalkulatu dezakezuen R txapel hau. Deitzen da vektore unitario, baina hori urrengo bideorako utziko dut. Momentuz, ulertu behar duzuena da, indarra izango da kantitatea eta norabide honetan. Hau da, nik esan dezaket, hau da, egingo dugun indarra. Eta norabide eta noranzkoa, urrengoa izango da. Zein izango da kantitatea? Kantitatea izango da zenbateko luzera daukan nire gezia. Baina ez da berdina izango, indar bat egitea gorputz baten gainean horrela, edo horrela. Naiz eta bi gezien luzerak berdinak izan, bere modulak berdinak izan, bere norabidea eta noranzkoa ezberdina badira, sortuko duten efektua ezberdina izango da. Eta, hemen ez dut ikusi, baina jarri zaita guztiz gorria. Vale. Eta hemen, eremuarekin berdina gertatuko zaigu. Eremua baita ere, izango da zerbait vektoriala. Eta hemen agertzen zaigu R. Zelan erabili hauek gaur ikusiko dugu. Urrengo kasua aztertu nahi dugu. Imaginatu ematen digutela, lehenago karga, bigarren karga eta hirugarren karga. Eta esaten digute, karga hauek hemen egonda, zein izango da, puntu honetan 3 kargek sortuko duten eremua. Aurreko bideoan ikusi dugu, karga batek zenbateko eremua sartzen duen, distantzia ezagutzen badugu, karga honen balioen ezagutzen badugu, jakin dezakegu, karga honek puntu horretan sortzen duena eremua. Horatu eremua, haizearen antzeko kontzeptu bat dela, ezta? Zenbateko, eragina izan dezaken karga baten gainean, bale? Karga honek berdina ingo du eta karga honek berdina. Eta gainera, oraintxe bertan saldugun bezala, indar horiek ez dira zenbaki bat izango, baizik eta indarra, zenbakia, gehi norabide eta noranzkoa. Imaginatu, eta ingo dut zenbakirik gabe, lehenengo kargak hemen, karga positiboak, gogoratu karga positiboak egiten dutela eremu elektrikoa, kanporantza beti. Eta karga negatiboak egingo dute eremu elektrikoa beti barrurantza. Beraz, hori kontuan hartuta, lehenengo karga honek puntu honetan egingo du kanporanzko eremu elektriko bat. Hau izango da gure E bat. Horretaz aparte, orain egin nahi badugu bigarren karga honek egingo du gerturatzen beregana. Beraz, karga honen, eremu elektrikoa jarriko dut gainean, baina izatez berdina da, hemen, iepare. Suposatuko dugu, berdina edo oso antzekoa dela. Eta hori izango zen, bi. Eta azkenik, karga honek egingo dugu indar bat, baita ere, urruntzen, ezta? Karga positiboak egiten dutena delako, kanporantza. Hau izango zen, hiru. Hemen ikusten dugunez daukagu, E bat, E bi, ahaztu zaizkit txapelak jartzea, gezitzuak jartzen baditugu, txapelak izan behar dute, ala vektoreak direlako. Daukagu lehenengo eremua, bigarren eremua eta hirugarren eremua, eta dira 3 gezi. Jakiteko zein den 3 eremu hauen arteko eremu finala, azkenean da egoera hau da gure P puntua eta P puntuetan daukagu lehenengo eremua, bigarren eremua eta hirugarren eremua. Jakiteko zenbateko izango den eremu horien batuketa, paralelogra emuaren araua erabiltzen, eta gorriarekin men, iepale. Erditik, borratuko dut hau. Haumetik borratuko dut, zebestela eta zetuko dut. Eta horrelako zerbait izango zen. Erregela erabiliko dut hobeto geratzeko. Segundutxu bat. Izango zen hau bezalako zerbait. Eta hori izango zen gure indar resultante edo guztirako indarra. Honi horrela batzeari eta hau izatea indar totala, eremu totala,
gesitxoarekin, ikusten zuenez, hau izango da bere modulua, eta norabide eta noranzkoa, gesitxo baten bidez adierazi dugu. Hau baita ere, hau deitzen zaio grafikoki egitea, baina baita ere egin daiteke analitikoki zenbakien bitartez, eta hori egiteko adierazpena hurrengoa da. Horrea adierazten da, eremu totala izango da eremu guztien arteko batuketa. Hau nahi batukaria egiten zaio, hau ez baduzu ulertzen, hau eta hau sinonimoak dira. Hau da, eremu total izango da, e1, gehi, gehi, ez dakit zenbat, nera arte, ez dakigurako zenbat eremu izango ditugun, bale? Baina da azkenean grafikoki hau egitea izango zen, eta analitikoki urrengo bideo batean ziurrenik egingo dugu zenbakiekin hobeto ikusteko. Baina ulertu behar duzuna da, ezin dezakedana egin imaginatu. Demagun, aurreko ariketan, kalkulua edo datu bezala esaten dugute. E1, 10 newton satikulom, E2, 10 newton satikulom, eta E3, 10 newton satikulom. Eta izan ziteken, ez da, geziago zantzekoa direlako, izan ziteken. Eta esaten digute, zein da eremu totala? Ezin dezakeguna egin da egin E1, gehi, E2, gehi, E3, zein dezakegu egin 10, gehi, 10, gehi, 10, eremu totala izango da 30 newton satikulom. Ez. Gezitxo honek adierazten duena da, ezin dugula bakarrik batu zenbaki hau. Kontuan izan behar dugu, E1 eskumara begiratzen duela, E2 eskumara begiratzen duela. Kasu horretan hauek biak bai, batu aldira, baina E3 beruntz begiratzen du, beraz, ezin dezakegu hauek batu. Batu behar dugu, modu vektorial batean, bai grafikoki, edo analitikoki beste bideo batean ikusten dugu bezala. Hori da, ulertu behar duguna gainezarmen vektorialean. Eta eremuarekin azaldu dugun modu berdinean, indarrekin berdina gertatzen zaigu. Hau izango zen gure indarren adierazpena, baina honen itzulpena modu errezago batela, hemen Fe totala izango zen F1, Fe1, gehi Fe2, gehi, eta horrela, azkenera arte, Fen izan arte. Kasu honetan, fijatzen bazarete, dauzkagu bi karga negatibo, hemen karga positibo bat, eta karga negatibo honek honen gainean eragingo du indar bat, norabide eta noranzko hau izango duena, bai, erakartzen duelako, eta bigarren kargak berdina eragingo du honen gainean, baina kasu honetan beste norabide eta noranzko batean. Izan daiteke F2 eta F1 modulo berdin izatea, imaginatu 10 newton eta 10 newton, baina batuketa ez da 20 izango. Ze honek egiten dio tiraka norabide honetan, eta beste honek beste norabide honetan. Orduan, beste mekanismo batekin, bai grafikoki edo analitikoki ebatzi beharko dugu, baina ez da horren erraza izango. Hori urrengo bideotan ikusiko dugu. Urrengo bideotan ikusiko dugu alde batetik zelan kalkulatzen den vektore unitario bat, nahiko bideo matematikoa izango da, eta ondoren egingo dugu ariketa bat, zeinetan hau aplikatuko dugun ja erraminta matematiko guztiak jakiten ditugunean.